Herriko irakurle finienak etorri zarete, gaur gurekin egoteagatik ongietorri, eta eskerrik asko etortzeagatik gaurko solazaldi berezi honetara. Seguru nago zaio oso abesgarria izango dela denontzat, liburua merezi dituelako. Hori da liburua, Odolikoak. Lehenik eta behin, zorionak, Aintzine. Eskerrik asko. Entzumatura. Zorionak, Aintzine. Benetan, lan bikaina egin duzu, ambizio handituko da liburua, eta gainera, nik ez dut ulertzen nola egiten duzu. Familia, lana, eta gero literatura, historia, haur eta gazte literatura, ipuinak, azkena emakume burua beha oso ederra zen, eta orain zure lehenengo eleberria, Odolikoak bide batez, zoragarria, indartsua, ederra, gogoan beratzen zaigun historio horietako bat, zorionak benetan. Gaur, ordu terdiko zai bat egingo nahiko genuke, Antzinere liburuari buruz hitz egiteko. Ni Monika Lerba naiz, plazer handia da zuekin egotea gaur. Erronka ederra ere bai, eskerrik asko Antzine gonbidamenagatik eta konfiantzagatik. Gurekin ere gotzon Aranguru, ikusiko dugu bideoaren egilea eta gaurko kamara. Eskerrik asko gotzon. Eta orain, Odolikoak. Amatasuna, alabatasuna, garai bakoitzak bere diskurtsoekin hitz egiten du ama izateari buruz. Eta batez ere, ama ona izateari buruz. Amatasuna, familia, beti izan da gai politiko, sozial eta ekonomikoa. Emakume guztioi amatasunak modu erabakigarrian eragiten digu. Eta askok irakurketan plazer handi batez gain gertatzen zaiguna ulertzeko, gure begirada zabaltzeko eta era kritikoan pentsatzeko eta norberaren pentsamendua marrazteko modu bat aurkitzen dugu. Baina emakume askok ere amatasunari buruz idazten dute. Amatasuna, literatura, kultura eta gizarte gertaera gisa. Adrienne Rich, Toni Morrison, Annie Ernaux, Gutxien Etxeta, Yung Chan, Amy Tan, Arantxa Urreta Bizkaia, Laura Freixas, Alison Bechdel, Colette, Carmele Jaio, Irene Vilar, Silvia Plath, Arantxa Iturbe, zerrenda ez daukatzen. Eta orain, Aintzine Mendizabal Aranguru ere. Memoria baten alaba naiz. Zer esan nahi duzu? Bueno, azalpenaren baten hasi aurretik, eskerrik asko. Uste denak ezagutzen zaituzte dela musukoarekin bada ere, eta eskerrik asko batez ere egoera honetan eta hurbiltzeagatik eta etortzeagatik. Bueno, bai, amatasunari buruz tokatzen zait, pixka bat hitz egitea liburu hau idatzi da gero. Egia da, euskal literaturan azkeneko urteetan amatasunaren garaia oso presente dagoela, eta, ere ez da izan kasualitate bat, ez da azkeneko momentuko burutazio bat ez. Nik uste emakume asko urteak eta makigula gai horretik. Eta, nik hartu nuen ikuspuntua, badu alderdi personal edo individual da, personala baino gehiago individual da, eta gero amatasuna eraikuntza sozial eta politiko bat dela ere esan daiteke. Azkenean gai honek buelta asko eman da, nik uste oso ondo lago biltzen dela esaldi batean, ez? Mendeetan emakumeak ama bihurtu bera beste aukerarik gabe. Esan nahi dut, hori da
kontu guzti honen laburra. Ama bihurtu gara, edo ama bihurtu dira, nire ez dagoen sartuko naiz kolektibotasun horren barruan, beste erremediorik gabe, edo behintzat konsientzia handirik gabe. Eta batek esango du, bueno, seguramente gizon asko ere aita bihurtu dira oso konsiente ez, baina kontua da amak gizonezkoen neurrira egindako mundu batera izan dira amak, eta beren amatasuna desarrollatu behar izan dutela. Hori da azkenean gai guztia. Oso labur esan da. Eta liburu honetan azkenean daude ama askoren ahotsak. Ia guztiak ama zapuztuak, ama izan nahi ditzuten emakumeak alde horretatik, pixu handi hartzen duen gai bada. Badaude baita ere, kasi ama bihurtu diranak aurra egin gabe ere, amatasuna ez da esperientzia biologiko bat bakarrik, esperientzia personal eta afektibo bat ere bada. Eta hemen aurkituko dituzuen amak dira, ama izan egitzuten emakumeak, alaba edo semeak maite ez dituzten emakumeak, bortxatuak izan diren emakumeak, abortatu behar izan duten emakumeak, prostitutak, azkenean ereduan buruz hitz egiten ari dira, ez? Hemen novelan momentu batean, esaten da norberak bere ama hil behar duela, eta noski metafora bada ereduaz hitz egiten ari geralako, ez? Belaunaldi bakoitzak bere amarengan ikusi duelako, gustatu zaion hori, ukatu nahi duen hori, eta behar duen hori, eta aurkitu ez duen hori. Orduan, belaunaldi, alabak nolabait ere bere ama hil behar izan du, eta berak nahi duen ama hori bihurtu. Nik horrela ikusten dut gaia. Eta amatasuna zain, alabatasuna dago, ez? Azkenen, eta semetasuna ere izakititza erabiltzen da. Baina alabatasuna aukeratu baldin badeta, nolabait ere alaba bakoitzak bere amarengan bilatzen duelako eredua, ama izatako eredua. Eta, ama izan nahi ez duen alaba hori, nolabait ere abandonatua sentitzen delako edo oso alabatasun esperientzia murritza eta batzutan mingarria duelako. Eta, hoxe da, azkenean labur bilduz edo noski gaiak sakona da eta geruzta asko dauka, ez? Baina nik hartu duten ikuspuntua horixe da. Mendeetan aukerari gabe amak edo emakumeak ama bihurtu gara, normalean oso inkonstienteki, eta gainean gizonezkoen neurrira egitako mundu batean egin gara ama, eta eredua errepikatu zuen. Hoxe da novela honen muina. Nola ez, amari eskaino diozu liburuan. Hor dagoen amari. Beti esaten dut, amari behar da esaten batean nire buruari entzuten diot, eta min eta dara ematen diot, noski metafora bada, hori Freudek esan zuen aita liburuz, ere semeak aita hil behar duela, alabak ere ama hil behar du. Eta azkenen, historia honetan, alaba guztiak ama bilatzen dute eta ukatzen dute, aldi berean maitatzen dute eta gorrotatzen dute. Azkenean ikusteko, beraiek ere ama horrek itxura bat dutela eta azkenen bihurtzen da, amatasun bere buruaren aurkako edo, kontzientzia ariketa bat. Egia esan, amatasunaren gaia dago muinean, baina nik uste liburu hau Euskal Herriaren historiaren kronika sozial bat ere badala. Ez oso sakona, baina nolabait ere 60 urteko gure historiaren ibilbidea ikusten da. 1951 urtean hasten da, 2005 amaitzen da, 60 urte hartu ditu eleberriak. Egia da Iruñan dagoela girotua, baina azken Euskal Herri osoari buruzko historiaren lekukotza bada. Eta nolabait ere horra adierazten dena da, hiru belaunalditan zehar Euskal Herriaren historiaren parte diferenteak. Egia da ben ez dizudala batera erantzun, orain konturatu naiz. Eta sinopsi horretan badago
hiru belaunaldi horien historia eta kronika sozial hori. Azkenean, nahitan nahi ez, gizon emakume guztiak eralako gure garaiaren eta gure zirkustentziaren semea dago. Eta horren erantzungo dugu galdera, zero, juntzait. Egia da, memoria baten alaba naiz, ez da hasieran bururatu zitzaidan gauza bat, liburua aurrera jonala, dana izan dagoela, ez? Liburua aurrera jonala, etortzen zitzaizkian gauza ziren batez ere konturatzen ari nintzelako memoriarik eta bat egiten ari nintzela. Eta, memoria baten alaba naiz, hain justu hor kontatzen diren gertaerak noski ez direlako autobiografikoak, ez da gutxi horik ere, baina nik uste dut persona guztiok badaukagula olako memoria bat, inkluso bizi ez ditugun bizipenen eta oroitzepen memoria bat, batzuk evokazioa deitzen diote, ez? Eta, nik beti sentitu izan dut memoria bat badudala, eta ez bakarrik buruan, baizik eta gorputzean, ekintzetan, jarreratan, errepikatzen ari zerala askotan aurrekoen ereduak, aurrekoen bizipenak, ez dut uste bakarra izango naiz. Orduan, horregatik esaten dut memoria baten alaba naiz, badaukagulako horri txatxitza, inkluso bizi izan eta ezagutu ez ditugun gertaeren memoria bat. Gaur, historia guzti horretan, nolabait ere burua sartu nahi izan dut idazlea momentu batean ere personaia edo bihurtu da, eta azkenen historia guzti hori nire memoria osotik atera da historia da. Ez gara ama baten alabak, baizik eta memoria baten alabak. Bai. Bueno, 80 urtetik goraka denbora tartea sartu duzu, Mila bederatziehun, 1941-etik 2005 arte, protagonistak Matilde, Teresa eta Maia. Zeintzuk dira? Hiru emakume hauek, ama, alaba eta biloba dira. Eta, irudikatzeko orduan, nik irudikatu izan ditut hiru matrioska bezala, ezta? Ama bat bestearen barruan, harrapatuta eta bahituta, eta errepikatzen dira irudiak bezala. Eta lehen esan duten bezala, hiru emakume horiek bahituta sentitzen dira bere amaren eredu horretan, eta nolabait ere askatu egin behar da, kanpinetako bakoitza askatu egin behar da, askatzeak esan nahi du kontzientziarik eta bat egin behar duela eta ezagutu behar duela bere iragana eta zer gertatu den iragan horretan, harik eta, bai etxean, bere familian eta bai gizartean ere, horrela jongo da askatzen eta azkenean da bere buruaren jabe izatea, ez emakumetako bakoitza. Eta hor, panpina edo personaje bakoitzari jarri dio nolabait ere eginkizun edo funtzio bat, Matilde da indarkeriaren memoria, bere kontestuan naiz eta emakume aberats eta etxe honekoa izan, indarkeria sufritzen duelako etengabe, bere zirkustantzien gatibu dalako eta ez daukalako aukerarik, naiz eta bere bizi baldintzak onak izan, horregatik kokatu dut indarkeriaren memorian. Indarkeria hori ezartzen dio bere buruari eta beste guztiei. Teresari ematen diot kontzientziaren funtzioa eta talentua, bere izango da iragana, bere amaren eta Euskal Herriaren iragana ezagutuko duena eta kontzientziarik eta hori eginez, nolabait ere loturak sentatzen jongo dira, eta Maia azkenengo belaunaldia da maitasunaren memoria, ez? Nolabait ere bere ama arduratu dalakoia kontzientzia hori bere lekuan jartzen, loturak sentatzen, eta bakezkoak egiten, bakeak egiten, azkenen iraganarekin eta horren ondorioz maitasuna dator. Matilde irratia entzuten zuenean eta irrati novela bat eta bestearen artean, seguramente Antonio Machín edo Jorge Sepúlveda edo horietako bat entzungo zuen, eta nik imaginatzen dut, txora egin dut pixka bat bere eguneroko errealidade hortatik ies egiten, amestuko zuen, ez dakit maitasuna edo gizonezkoak, edo akaso beste amets tipo bat zuen, igual amets egiten zuen libre izan nahi zuela hortizea bidaiatzeko. Ez dakit, baina seguramente musika hau entzuten zuen, bere ameskerietan. Matilde Etxaluze Txilite, pixka bat kokatzeko, Errepublika aldarrikatu zuen urtean, 15 urte zituen, beraz, nera bezaroa, gazte urte horiek tokatu zitzaio, oso urte
mugituak eta nahastuak ez Iruñan bakarrik, Euskal Herri osoan, baina, Iruñan bereziki badakigu altxamenduak eragin handia eta izan zuela eta sarraskia eragin zituela. Eta, Matilde da Iruñeko etxe honeko alaba, karlista, familia karlista, tradizionalista bat izan zen, hasi zen, gaztetan, Iruñako elkarle karlistara eta Margaritekin, lehenengo Margaritekin, Iruñako Margaritaiekin lehenengo mitingetara juten, bere lagunen artean gainea jende ekintzailea zeuzkan, emakume ekintzaileak zeuden, juten zen mitingetara, propaganda banatzen zuten, batez ere ez, 36ko altxamenduaren aurreko egun nahietan. Nahiko petrala, ez? Bai, pixka bat. Bai, osan emakume hotza, petrala, nahi gaiztua, pixka bat egokia hartu diot, Matilderi horrialdean pasatu dela, ze gerotan pozoituagoa dago bere buruarekin, egoki pixka bat ematen dit, baina egia da inguruko guztiak zori gaiztoko bihurtzen ditula. Teresa Bilagude, etxaluze, Matilderen alabari, beste kontestu batean eta beste gare batean jaiotako emakumea da. Berak Frankoaren heriotza ezagutu zuen, bere bitartez ikusi zuen, gutako asko bezala, seguramente hemen media Teresarekin bat egiten du, horrengo adin zehar, bat azbestekoak. Berak ezagutu zuen Iruñeko udaletxean ikurriña jarri zuten lehenengo aldian, askatasunaren ibilbidea, presonaldeko manifestazioak, Sanfermiak, barrakak, baita ere abortoak, landestingidadean, zerbezak, mozkoraldiak, askapen lehenengo olentzero, Iruñan, eta beste hautesmesbeak, lehenengo hautesmesbeak, emakumentzat eta demokrazian edo bentzat Franco hil ondoren. Hori da bere garaia, Teresak bizi izan zuen garaia. Eta, Teresa, Matilderen gero berez zirkustantzia pertsonala daude, ez? Bera da laugarren alaba, etxe horretako laugarren alaba, Matildek, desde luego ya, espero ez zuenean jaiozan alaba bat izan zen, eta, bere amaren maitasun goze bizi izan zen beti dami. Sekulan etzun ulertu, zergatik ez zuen maite izan, orduan utxune horrekin bizi izan zen beti. Amaiari buruz esan behar dena da, Amaia dela naturak ematen duen misterio horietako baten ondorioz, baitasunez beteta jaiotako emakume bat, eta beregan gehien adierazena izan detena da, Teresak maitasuna ikasi egin behar izan zuen, maitatzen ikasi egin behar izan zuen. Amaiak berriz badaki maitatzen ikasi behar izan gabe horretik. Diot, mirari bat bezala, seguramente bere aurrekoak sendatu zituztelako lotura horiek. Eta, lotura horiek sendatuta, Amaiak ezagutuko du seguramente novela honetatik kanpo, bere amona zein izan zen, seguramente historiaren beste bersio bat egingo du, eta kaso novela bat idatziko dugu, oso diferentea, beste Matilde bat aurkeztuz. Azkenean, Amaia 20 urte ditu novela hau amaitzen ganean, eta, spoilerrik ez dakit, eta liburu honetatik kanpo bizitza asko izango du. Ni beti imaginatzen dut Amaia, San Fermin batzutan, zerbeza batzuekin, eta, pixka bat novelari ematen dio bako, kentzen dio pixu hori eta mozko baldi horrek ere gustatu nahi egiten dugu. Protagoniste zen pertsonaia pila dela izan dituzu, zenbatu dituzu zenbat diren? Ez, esan ez. Pitxia da, batzuk novela hartu orduko esan diote, nik ikusi dut 6 hori arte pertsonataz beteta eta kasi gogoak dugu pentsatzen dut, ez da nire asmoa. Eta desde luego ez da nire asmoa kasi un personaje novelan sartzea, baina
entrenatzen junta asuntoa eta lagunak tokatzen zituzten, maitaleak eta gauzak korapilatu egin da. Hainbeste korapilatu zitzaidan, nik nahi behar izan nuela mapa bat aklaratzeko non nahi goen, porque hasieran ez nokan, egia esan ez nokan 3 personak ez duen ere novela, baina biografiak osatu ditut novela amaituta gero. Eta egia esan asko disfrutatu dut, esatzen da bigarren mailako personajeak, ez? Baina nik haiekin asko disfrutatu dut, baina ustez bereziki Luisa aipatuko nuke, ez? Luisa da, neskamea, lehenengo etxatuzetarren etxean, eta gero Teresa hasiko duena, Euskaldun bakarra novela osoan, behintzat garai batean, Urdiengo emakume bat da Euskalduna, etxatuzetarren etxean zerbitzatuko du, neskamen noski, eta nire hau nik neuk ikasi duten gauza bada, nik uste pentsatzen duen esate bateko garai horretan Iruñako olako familia batean erdera, gaztelera, debekatu egongo zala, edo etxeko hori ez zitzaiela gustatzen. Ba ez, eskerrak ondo zertu nintzen. Garai horretan nolabait ere euskera etxeko giroiotan naiz eta karlistak izan, ez fasistak baizik da, karlistak euskera ametitzen da, lo que pasa que baserritarren hizkuntza arrebote xamarra iruditzen zitzaian. Baina, ez zegoen angilekuz kanpo etxe batean, neskame baten hautik euskera entzutea. Baina, Luisa berotxatu egin zen, eta baina pixka bat bere baserritar izaera hori pixka bat ezkutatu nahi zuen, eta baina, Teresak entzun zituen hitz batzuk, otoitz batzuk, eta beste batzuk entzun zituen Luisaren hautik euskeraz. Eta, pixka bat Luisa izan zen, Teresak izan zuen ama, eta seguramente Luisa izan zen novela honetan ama izan nahi zuen emakume bakarrenetako bat. Baina haure soltera darik izan eta ez zuen umerik izan, etzan ezkondu eta ezkontzen etzan emakumea garai horretan oso ibilbide zehatzen da. Ez dakit monjaitxe baten sartu, neskame edo aukera handirik ez. Orduan, Luisak Teresari eman zion bere alaba, benetako alaba biologiko bat emango lioken maitasun guztietan, maitasun horrek nik uste dut Teresa salbatu edo maitasuna bere bitartez ezagutu zuen. Agertoki benetako edo egiazko agertokiak jartzen dituzunean, Iruña, San Fermin batzuk, ezakit, Fermin, Valentzia etortzen zitzaidan nahi gabe, edo Dolores Balestena, karlista ekintzaile ezaguna Iruñan, Matildek ere ezagutzen zuen, ze giro berean ibiltzen ziren. Orduan, personaje guzti horiek sartuz nolabait ere iruditu zait historiari sinesgarritasun gehiago ematen zitzaiela, ez? Eta, besteak beste Dolores Balestena niri asko txunditzen dagoen emakume bat da, oso giro karlista itxian sortutako emakume bat, baina nolabait ere berea egin nahi zuen emakume bat, por cierto, Nafarroan gidatzeko karneta atera zuen lehenengo emakume izan zen, eta seguramente bakarrenetakoa garai hartan. Gero, gerra argazkilaria ere, gerra argazkilaria izan zen, edo behintzat argazkiak egin zituen frontean. Zan oso emakume, familia oso zan oso berezia, ez, balestenetan. Gero daude, Kamino Oskoz, zuten maestra ezkertiarra, beste gare bateko baitu zuten Felipe, eta baitu zuen Felipe Huarte enpresaria, Patxi Larraintzar erretorea, beste gare batean aipatu ditut baita ere Monbar tabernan Baionan zituzten, galek zituzten etakideak, Unai Salanueva, bere buruaz beste egin zuen intsumisua. Garai bakoitzen kokatu dut pixka bat ondo etortzen zitzizkidan personajeak nolabait ere harremanetan jarri behar ditulako personaje nagusiekin. Egia esan, batzutan apuro pixka batekin ere, porque pentsatu dut joden. Ez da zer esan duten. Eta gero badago personaje bat asko gustatu zitzaidana Cristian Etxaluz, hau izan zen betako etakide bat, bere garaian atxilotu zutena Iruñan,
lehergailuren bat edo jartzeagatik, 70 pikoan, eta, berarekin harremana egin dut, eta, holako gauzak, kurioso esantatzen. Liburu honetan, kazetaria atera zaizu. Datuak ematen, informazioa bilatzen, markoa oso garrantzitsua da eleberrian. Eleberri historikoa idatzi duzu? Bai, ez esatea ez dik baino, ez dakit. Egia da, nik hasieran ez naukala, hau ez da nik buruan naukan novela, desde logo. Eta nik beti esaten dut askotan gauzak ezintasunetatik ateratzen direla. Eta esan behar dut, seguramente hau dala nik egin ezaken novela, eta ez beste bat. Hasieran nik imaginatzen duen novela zan, erabat personajeak kasi testu ingururik gabe, nebulosa batean bezala mugitzen ziren novela, baina gero lurra hartu behartzen, gero ezin ditun definitu lurra hartu gabe, eta azkenen lurrak pixu hartu zuen. Iruñaren inguruan, aritu gehan honetan, aipatzen dituzu bombardaketak. Eta bombardaketek segituan ekarri ziaten burura Larreko. Larreko idatzi zuelako eguneroko bat, eta eguneroko honetan, hain zuzen ere, 36-tik 40 bitarteako eguneroko honetan, berak deskribatzen dituelako beste bombardaketak. Irakurri nuenean aldatu bat, goratu nintzen nola desent irakurri nuen liburuakin, eta joan liburu da toparatu dituen esan bezala referentziak. Lehenengoa zergatik aukeratu dugun Iruña, aukeratu duten Iruña. Esango izut, maitasunak gertatzen den bezala Iruñaren ni aukeratu ninduna. Egia esan, batzu da lotxan pixka bat ematen du hau dana kontatzeak, baina hau ez zegoen ez zer aurre ikusian. Nik ez dakit bestek nola idazten duten. Nik desde logo ez neukan hasieran kuaderno bat non esatzen zuen. Iruñan gertatuko da, 3 personaje egongo dira, bakoitza ezkontuko da ez dakit norekin, ez dakit nola esan. Urte asko pasatu ditut, eta orduan nik uste, nerekin ez ditut ez dakit amagute idazten pasatu, baina seguramente familia ugari hausatu dugu etxean guzti hauekin denbora asko. Orduan, zergatik Iruña, arira noa, ez zegoen aurre ikusia. Lo que pasa que personajen momentu baten halako muturrekoak bihurtu ziren hain radikalak, eta sentitu nuen nunbaiten kokatzeko beharra. Eta Iruña derrepente iruditu zitzaidan oso eszenatoki egokia. Hau ere aitortzen bada, nik Iruña ez dut bereziki ezagutzen. Esan nahi den nik, San Ferminetara ere oso gutxitan junaiz. Orduan, bai deskubritu den bidean, gehi ezagutzea lekuak, gehi implikarazten zaitula. Eta horako distantzia bat mantendu behar da. Baina Iruña zergatik aukeratu dute. Niretzat oso leku polarizatu izan dalako, eta dalako ez dakit esaten, baina urteetan, bai kulturaki, bai politikoki, bai sozialki hizkuntzari dagokionez, oso leku polarizatu izan da, eta oso leku interesgarria iruditzen zitzaidan, nire personajeak ere oso muturrekoak diralako. Behar bada personaje, nola esan, harinagoak egin da nitu, nire errasagatu dago, igual Donosti aukeratuko nuen, pixka bat zeago harinagoa iruditzen zitzaidanako, belepok edo gaur egun gozea. Baina horako muturreko personajeak eta indarkeria hori agertzeko eta kontzientzia iruditzen zitzaidan hori Iruñako hiriak oso ondo adierazten duela. Adibidez, erdaldun hizkuntzari dagokionez, hizkuntzak eman duen aurrera pausoa azkenengo urteetan karlismoak ze izan duen eta karlismo horren bilakaera oso hiri aberatsa eta kontrastez betetakoa da. Eta baita ere, nik uste zuetko diazue Zumarra horretxukoak zeraterako. Nik uste Zumarra gazta Iruña, baina Zumarra bizi izan dago Zumarrarrak erdalduntasunetik euskalduntesunerako bide hori euskaldunak izan da ere. Orduan, hor badago zerbait nire memorian, bazegoen zerbait ni eszenatoki horretan eroso sentitzen nintzen. Seguramente Azpeitiko zerbait girotzeko edo inatzeko giro bat ez naiz kapaz, baina erdalduntasunetik euskalduntasunera pasatzeko bide hori egiteko besteok ere egin dagulako, naizta bertako someala bat izan orduan. Iruñak derrepente iruditu zitzaidan ezaugarri guzti horiek betetze zitula. Eta baina aitortuko dut baita ere, sekulako espasunak pasatu ditut. Nire amesa iztoetan zegoen, novela bukatu Iruñako bati eman eta esan zaizu barkatu hau ez da Iruñan.
Esan nahi den, datu historiko mordo bat zehatu dituzu, datuak ondo daude, baina hau ez da Iruña, honek ez dugu Iruña arnasten. Eta hori nola egin duten, pues zuhurtasun handiz. Ez dago zuhurtasuna esan nahi dut. Ez dakizunik, ez jarri. Pixka bat hor distantzia, holako jolas batean, ez? Trasladatu ditut nire bizipen asko Iruñara, edo nire gurasona, edo nire aitonamuna. Jolas bat da, baina batez ere izan berdezuna da zuhurra. Baina benetan esan dizut, gau askotan esnatu naizena hasierarekin pentsatuz. Ostras, Iruñako irakurtzen badute eta esaten badute hau ez dela Iruña, horror. Orduan egia da, eta liburuan aipatzen dut, nire aingero epatza ezagutzen dut, eta nire azkeneko zea zen, aingeruri emango diot, aingeruri emango diot, baina oso arriskutsua zen, aingeruri eman, eta esaten bazian, hau ez da Iruña, novela zaborretara jendatzen, horrek itzaukan buelta hundirik. Eta, egin zizian, anekdota bat kontatuko izut, eman nion eta edizioan nantzida, baina bazauden gauza batzuk, nahiz eta oso ikerlario nahi izan, ez dakizkizuna. Por ejemplo, San Ferminetan garaiotan etzala kalimotxorik edaten. Ni protagonista jarri ditu kalimotxo edaten esan ziren. Hori da, guretzat bizkaitarrak egiten zuten gauza bat bere garaien. Edo, hau ere ixilean, la konfiantzan, ez? Hauteskundeak etorri zirenean, ze urteekin bozkatzen zuten. Garai hortan ezan bozkatzen emezortzi urteekin, hogeita batekin. Edo, pasaportea lortzeko emakumeek sekzio femeninatik pasatu bertzetela horrein. Nik uste dut hori jazala, iraganeko gauza da. Orduan, ansiedade handikin pasatu ditu dela zea guzti horiek, eta aingero predikazio eman zion, eta ni gustora berritu. Baina Iruña horregatik aukeratu nuen. Gero pasea asko eman ditu, San Cristobaleko gotorlekura, kaletara, irudikatu nuen, hemen bizi da pentsatu nuen, hemen bizi dira etxarrezetarrak. Datu gehiagik ere ez ditzen sekulan ematera usartzen, porque aberran kasartu berdeten. Da horako jolas bat. Bigarrena. Liburu hori aipatu dezu eta nik ere. Eskerrak ematen dizut, nik ezagutu baina irakurri ez duen egiten. Baina, konfirmatu jarri detena ez dagoela bat ere desbideratu. Ikusten zer pasatzen da, sartzen zelanean entrega honditan, eta, ala ere historialari bati ere, baina liburuak esan ziren, ondo. Baina, asko esateak baditu bere arriskoan. Eta, batu dituzun bombardaketa horiek errepublikarrek egin zituzten bombardaketa izan ziren. Errepublikarrek ez zuten eragin handik izan, badakizuek karlistak eta fasistak lehenengo egunetik dana sarraskiak egin zituztela, baina errepublikarrek bota zituzten bombatako batzuk eta hori jarri nahi izan dut. Bisita asko egin ditut, adibidez, Iruñako kanposantura. Toki zoragarria da, nahi da paseatu, museo bat da, eta handago hilerri frankista bat, eta, paseo, batzuk poteatzen joetan dira, eta otorretara, eta naiz Iruñara bazter guztiak ikusten. Eta datu historiko horiek esaten dizut. Historia hundian ez naiz gehiagik, hartu ditut datua, baina nik aurkikuntzarik ez dut egin, baina adibidez saltxeatu dut, Iruñako artxibategiko arduradunarekin, kasinoko datuak eman dizkit, tango menuak, nola jazten ziren, jaiak, eta horako datu txikiak. Baina datu horiek adibidez, hemen danok ezagutu dago mertzerietan kafea ere saltzen zela. Bai, ez? Ama? Memoria pixkaka, nik ustazten betzala. Orduan hori Iruñara trasladatu dut, eta gero konfirmatzen duen, orduan, batimurrillo bat, zuk ezagutu dituzun gauza horreko kafea nola egiten zen, nik datuak bilatu ditut hor, nik datu historiko handietara hor daude eta kontrastaudeak ere ikusten duten bezala, eta ondo egin daude, baina nik beste datu batzuetan tendatu naiz, karteleratan eta horako gauzatan. Eta hirugarren galderari erantzunez, egia da memoriaren berreskurapenarekin lan handi egiten ari dela, eta literatura poliki agertzen ari dela, eta emakumearen ikuspegia askoz gehiago. Hau ere beste gauza bat kontatuko dizuet, ixilean, nigo horatzen naiz,
egin nuen Bigarren Errepublikaren liburu hori egin nuenean, hemen aurkeztu nuen, oso mukiak izan zen orduan, eta inori esan badiot, inori esan ez badiot ere sekulako arantzan egitu zitzea. Eta, hogeita gutxi urte ditu, liburua egin nuen, eta alako batean, emakume bat etorri zitzaidan, oso zorianak eman zizkian, eta gero oso serio esan zidan. Eta liburu honetan emakumeak non daude? Esan zidan, esan zidan nola, liburu honetan emakumeak non daude? Eta benetan betekin nintzen, esan da, ostra, emakumeak falta dira. Eta, ez dakit nik isea bat ustez zezenak bezala bezala, trapoa jartzen diate, eta lehenago ez badak berandugu, eta ez dakit, ematen da, nire memorian ere ze hori eukidetela, ez? Eta, emakume hori, eta herrikoa da, beti eskertuko diot izan zara kriston kolpea eman zidan, esan zidan, bai, zure historia idatzen zu, herriko historia, emakumeak non daude. Orduan egin nintzen konsiente. Eta, idazleak ere, konsiente bihurtu dira, eta hotxoiek atera nahi dituzte. Nik uste urrengo generazioak gazteagoak nik ezagutzen ditut, idazleak eta horrela, eta nik uste ari dira da kontatzen beste historia batzuk. Berri honetan, badago memoria historikoa, berri guztiek zela, eta politiko-poliki ateratzen ari dira, 80 hamarkadakoak, 80 hamarkadakoak, 2000koak, nik uste generazio bakoitzari tokatuko zaiola berea egitea. Memoria historikoa jarraituko da egiten, baina nik uste jende gazteagoak egingo ditula beste memoria batzuk erreskatatuko ditu, orain usue alberdin egin duen bezala Janis Joplinekin, edo belaunaldi bakoitzak edukiko du bere kezik, bere memoriarekin. Teresa gorrotatzen zuen bezala, ze Teresa zen bortxaketaren ondorio bat, Martin oso kutxuna zuela. Eta hori ere zapuztu egiten zaino, edo berezten, homosexuala dalako, ez da, hori ez du onartzen. Orduan nik uste dut, berak maitasuna bakarrak eman ziola, ez? Nik ez dut usten Martin maite zuen. Nik hasi esan nuke, Martin gauza desiatzen zuela. Esan nahi, desiatzen zuena zen, baten maitasuna. Eta nik uste dut Martin jaiozanen beretzat hartu zuen ume hori eta esan zuen. Ume hau beretzat bakarrik izango da eta ume hau honek emango di nahi maitasuna. Matilek ere behar zuen maitasuna apur bat. Orduan, seme horrekin nolabait egin zuen, engantzatu eta harrapatu. Erabateko maitasun toksikoa eman zion. Eta bere kontra bihurtu zen, eman zion maitasuna etzalako ona. Nik uste ez dut uste berezikin maite zuen, nik uste Martin zala behar zuen zerbait maitasun iturri bat, erabat ondatu zuen ume bazan, badakigu gurasoak ere kalte egiten badakitela seme alabe maitasunaren izenean, eta adibidez libre zuzten ez baitzen, eta nik uste Martin baitutako seme bat izan zara, eta gaina nahita jarri zion izena, ez jarri zion izena. Esaten dute semeekiko hori Freuden gauza dira, ez dira bereak, halako harreman incestuosuak egoten dirala semearekin baitere, eta nik uste pixka bat holako maitasun zea, hau nik beste bat nama batzuekin konpartitu dut ez ez batzuetan semearekiko holako beste maitasun mota bat sortzen da, edo sortu daiteke txarra. Eta nik uste dut, hain bigurria zen Matilde, ez dut uste maitasun, ez dut uste maitazioanek. Richie jarriko.